Gaur jakin dugu Eusko Jaurlaritzak ontzat eman duela errenteria etxebizitzari dagokionez eremu tentsionatu izendatzeko Errenteriako udalak otsailean aurkeztutako eskaera. Jaurlaritzaren agindu honekin datozen egunetan herritarrek eta eragileek aukera izango dute agindu horri alegazioak egiteko eta dauden alegazioak kontutan hartuta eman beharko du Jaurlaritzak behin betiko onarpena. Gaurkoa aurrerapauso garrantzitsua da eremu tentsionatu izendatuak izateko prozesuan eta herrian etxebizitzari dagokionez bizi dugun errealitatean esku hartzeko tresna gehiago eskuratzeko. Hala ere, ez dugu ahaztu beharrezkoa dela erreferentzia prezio indizea finkatzea eta horretarako ezinbestekoa dela foru aldundiak beharrezko datuak Eusko Jaurlaritzaren esku jartzea. Esan izan dugu eta gaurkoan ere berresten dugu eskura ditugun tresna guztiak baliatuko ditugula etxebizitza eskuragarriagoa izan dadin eta bide honek zabalduko dizkigun aukerak oso garrantzitsuak dira.